zorionak, bigarren postua lortu duzu Euskadiko txapelketa honetan, baina horpeiak esaten du, ez zaudela guztiz pozik. Bai, urteko helburutakoa zen, da gogoak ingeto zen, ondo prepauta, da, azkenen Aner Izarrek hor esprinen hobeto jokatu, pasatza lortu, da, ixe, behar zorionak ematea, da, listo. Osar jokatu bezu, urrutetik mugituta? Bai, egia esan lasterketa manekigun, ezken zen talde guztiakin, nahiz eta taldeak lan oso nahin, eta hasieran pixkat bai behar genuen laseixo, baina gero ezin zen utzi korte handi juten daula, eta orduan hor bizi egon geha, jendea zuzten juten, eta azkeneko bueltan nago aldapaigo eta herrian nago join dut, una ez bestela aukin, da, Aner aurretik antzeon, harrapatu dugu hemen herriko aldapan, da denak batea reloj katxukun jungea, eta gero azkeneko aldapan bai jogea pixkat, baina azkenen gero denak juntatu gara, eta esprinien Aner izan da fuertena, eta zoriontzea beha, eta listo. Esprinta horretik ezen duten gehiagi espero atzekoei, ze hiru joan zarete, eta iaia galgai eman diezu aurrera egin gabe, eta hor berrez ere beste bia sartu dira, eta gero esprintean Anerrek motzean loitu zaitu. Bai, nik espero nun sartza beste bilak, ze azkenen asko eginan bigilatzen gure artean da hoi, da beti atzetikan gehiago kolaboratzea, eta nik espero nun sartzea, baina bosten artean esprina banakin anula fuertenetakoa izan, da orduan ez egiten asko importa, eta nire bat zajola zitut, baina ez da oso ondatea, baina pozik. Zorionak. Zirrik asko.